Bueno, egun on guztioi, bon dia a tothom, buenos días a todos. Lehenik eta behin, eskerrak emane dizkiegu jardunaldi honetan parte hartuko duten guztiei. Bereziki, islariei eta jakina zuen implikazioagatik eta interesagatik topagune honetara hurbildu zareten guztioi. Esteila, zaintzindari izan da beti Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarrikapenetan. Hezkuntza sistema mehatxatzen duten egiturazko arazoak salatuz. Helburu horrekin planteatzen ditugu jardunaldi hauek, modu parte hartzailean eta herritarren ikuspegitik zerbaiterako balioko duen edo egun ditugun arazoak konponduko dituen hezkuntza akordioa eman dadin. Uste dugu Esteilazetik eta hezkuntza komunitateak asko duela esateko. Akordioa lortu nahi badugu eta horrek hurrengo hamarkadak baldintzatuko baditu, egungo egoerari irtenbidea eman behar zaio. Eta hori gertatzekotan, publikoa izan behar da ardatz. Horretarako prozesu hori ezin da izan egun batetik bestera sortzen den zerbait. Data baino edukia da interesatzen zaiguna. Horregatik, gure proposamena da, datetik haratago hausnarketa prozesu parte hartzaile bat abiaraztea. Eta horregatik, guztiagatik, hain zuzen ere, antolatu ditugu jardunaldi hauek. Hausnarketarako esparru gehiago izan dezagun eta hezkuntza komunitate guztiarekin elkarlanean ditugun erronka eta beharrei begiratzeko. Gu geuk, Esteilazetik, askotan hezkuntza sare publiko bakarra lortzeko proposamena egin dugu. Publifikazioa eskatuz. Hori lortzeko, uste dugu progresiboki gauzatuko litzateken publifikazioa egingarria dela eta elkarlanean denok lortu dezakegula. Gure ustez, eztabaidarako eta akordiorako esparruak ez dugune oldarkorra izan behar inorentzat. Hezkuntza komunitate osoak eremu horren parte sentitu behar du. Egoera honi irtenbidea eman behar diogu. Horrela, izango ez balitz, gizarteak desorekatua, banatuta eta etengabeko eztabaidan jarraituko lukeeta. Hortaz, jardunaldi hau, hausnarketara eta islariek eman diezaguketen ekarpenetara bideratuta dago. Ahots desberdinak ekartzea izan da gure helburua. Gurasoena, zuzendariena, eta Kataluniako esperientziana, privatizazioari buruzko diskurtsoa adituak direnen ikuspegitik eta baita ikuspegi historiko batetik ere. Gehiegi luzatu gabe, gaurko jardunaldia nola gauzatuko den komentatzera noa. Goizean zehar, bi hitzaldi izango ditugu. Lehena, hezkuntzari buruz solasean izenburupean. Eta bigarrena, hamaiketakoaren ondoren, la LEC, Llei d'Educació de Catalunya, un instrumento de privatización endógena. Bi hitzaldietan Nagore Iturrioz izango da moderatzaile. Eta hitzaldien ondoren, tartea izango dugu ere galderak egin ahal izateko. Esan bezala parte hartzea eta zuen iritzia eta hausnarketak jakitea da gure helburu. Gelatik atera eta sartzerakoan mesedez, pilaketak saihestea eskertuko genuke. Eta egun COVID-19 dela eta ezagunak diren osasun neurri guztiak errespetatzea. Musukoa jantzita eroatea, mantendu beharreko distantziak, eta bar. Hitzaldiak eta gero, luntza egongo da. Bazkaltzeko aukera izango dugu eta arratsaldeko 4 hasiko gara berrirore. Kapitalismo digital Basque Country nola erabili teknologiak privatizazioaren ordezko hezkuntzan pentsatzeko hitzaldiarekin. Eta azkenik, eskola publikoko guraso eta zuzendarien ikuspegia ezagutuko dugu. Guzti hauetan Ainhoa Astigarraga arituko da moderatzaile lanetan. Zuen gustokoa izatea espero dugu eta hausnarketarako balio izatea. Gozatuko duzuelakoan, besterik gabe, hasiera emango diegu. Zutela,
Hasiera emango diogu gure lehen hitzaldiari, bai? Ikusi dezuten bezala, egitaragoan, hezkuntzari buruz solasean, da lehenengo hitzaldia, eta, bueno, nahi egia esan poz handia ematen di gure lehenengo bi hizlariak aurkeztea, zen ikustet sindikatu honentzat, erreferentziazko bi pertsona izan diala beti, eta bueno, poz handia ematen dit horregatik, bai? Gainea, nik uste zalantzari gabe, beraiek halako ikuspegi historiko eta zentzuduna eman dezaketela hezkuntza munduaren inguruan, eta baitare zuzenekoa. Aurkezpenari buruz galdetu didenen, beraiek esan diate gala aurkezteko, Arantxa Fernandez de Garaialde irakasle jubilatua, eta Josean Bueno Euskal Eskola Publikoko irakaslea. Orduan, hau pixka bat dinamikoa egiteko edo, pentsatu dugu galdera eta erantzun formatua erabiltzea, bai? Hortaz, nik galdera bat egingo dut, eta beraiek erantzungo diote galdera horri. Eskertzeare bai, Joseani, ikusten dezuten bezala ezin dela gaur hemen egon, baino streaming bidez, Zoom bidez sartu izana. Bale, hasiko gea orduan lehenengo galderarekin, ondo iruditzen bali mazaizue. Josean, ondo entzuten diazu, ezta? Dena ondo, teknikoki. Ondo. Bueno, ze ondo, arazo teknikori gabe. Venga, hasi gaitezen ba. Momentuz. Bueno, lehenengo galdera, pixka bat, egoeraren diagnostiko labur bat eskatzea litzateke. Eta litzateke, nola ikusten dezue egun eaen dugun hezkuntza sistema? Zeintzuk dira bere ahuldadeak eta bere indarguneak? Beraz, zuei ematen dizuet hitza. Bale, ni hasiko naz. Bueno, egunon, guztiei, eskerrik asko, hemen egoteagatik. Vamos a ver, hasiko naz indarguneekin, eta hasiko naz ohiko parametro argitaratzen direnekin, ezta? Bueno, indarguneak. Bata, absentismo gutxi dugu gurean, eskolatze uste goiztiar txikia ere, ingurukoekin alderatuta, inkluso Europa mailan parametro honetan kokatuta gaude, eta haur txikien eskolatze tasa handia, bai? Errepikatze tasa ere moderatua dugu, goi mailako ikasle asko ditugu, eta 24-25 arteko biztanleen artean goi mailako ikasketak dituztenak ere desente dira. Hezkuntza behar berezien trataera sare publikoan ere aipatuko nuke, ume gehienak arruntetan daude, eta bueno, nik uste dut horre lane nahiko ondo egiten dela, eta berrikuntza pedagogikoa ere aipatuko nuke, pentsatzen dut gurean zentzu horretan euskalduntzeak indarra handia izan duela, aspaldiko eskemak aldentzeko eta berrikuntza pedagogikoaren eskutik etorri zaigula, eta euskalduntze prozesua bera goraipatzekoa dela, eta azkenik emaitzetan ekitatea omen dugu, hau da, honen eta txarrenen arteko distantzia ez da oso handia, bale? Hori alde honak edo indarguneak. Ahuldadeak, bueno, azteko ez dugula gaitasunik gure sistemaren gainean erabaki guztiak hartzeko, ezta? Kurrikulumean, erlijio katolikoaren eskaintza derrigorrezkoa, hainbat gauza ez dira, ezin ditugu, ez daude gure esku, baizik eta Madrildik datozkigula. Bi, sistema gehienetan bezala gurean ere badirudi korrelazio zuzena dagoela, zuzena eta esanguratsua eta egonkorra ISEK, hau da ikasleen indize sozioekonomiko kulturalaren eta emaitza akademikoen artean. Hau pentsatzen dut sistema gehienetan gertatzen dela, baina, bueno, gauza txarra da nolabait esateko hori ekiditzeko egongo luke hezkuntza sistemak eta ez du lortzen. Naiz eta bere ekarpena egin jatorrizko diferentziak lausotzeko, ezta. Eta honekin lotuta, indargunetan aipatutako hainbat alderen ifrentzua dugu. Hau da, eskola uste goiztiarra txikia dugu, baina uste duten horiek dira ikasle zaurgarrienak edo pobreenak. Euskaldutzean sartzeko azkenak ere, sare publikoan eredutera inkorporatzeko azkenak izan dira pobreenak. Eskolatze goiztiarra ere, eta saltua dugu, baina ez osoa, 0-2-0-3 urtekoetan, eta hor kanpoan geratzen zaizkigu errenta basuenak dituztenak, ezta?
Administrazioaren aldetik ere, nik esango nuke sare publikoarekiko babes falta dagola, planifikazioan, matrikulazio momentuetan, ikastetxe pribatu ematen zaien kontzertazio unibertsala berez ez da bidezkoa, eta gainera, gehiegiko presentzia ekarri digu, pribatuaren gehiegiko presentzia ekarri digu gure sistemara, ezta? Eta horrek lotura du egoera sozioekonomikoaren araberako ikasleen sailkatzearekin, zeren eta sailkatze horrekin zerikusirik badu segregazio erresidentziala, baina gure sistemak haratago, hezkuntza sistemak haratago doa, ezta? Segregazioa handiagoa dugu hezkuntza sisteman erresidentzietan baino, ez? Honek ere badakar alferrikako gastua, pentsatzen dugu garestiagoa dela bi sare mantentzea, sare bakarra mantentzea baino, umeak egunero garraiatzea eta bar, enfin. Eta praktikan, eske gure sisteman, batzutan ematen du, funtzionatzen duela sare publikoa pribatuaren osagarria bezala. Pribatua iristen ez den tokietara, edo interesatzen ez zaion sektoretara, iristen da sare publikoa. Pentsatzen dugu horri buelta eman beharko zitzaiola. Eta azkenik indargunean aipatu dut euskalduntzea, baina hemen ahuldadetan ere aipatu behar da. Ez da osoa, ez da nahi genukena, eta hutsuneak, gabeziak daude hor. Ezin dugu utzi soilik hezkuntza sistemaren baitan gure herriaren, euskararen normalizazioa, baina hezkuntza sistemak zereginik badu eta ondino gehiago egin behar du, ez bereziki lanbide heziketan edo bereziki sare pribatuan une honetan. Horraino. Bueno, nik esango nuke primerako argazkia atera zaigula, lehenengoan bai Arantzak egindakoa, eta nik hor aipatuko nuke igual hortik sortzen zaizkigula 3 erronka handi gure sistemarako. Bata da berrikuntza pedagogikoaren beharra eta gure lana hobetzeko beharra, ez? Hor nik esango nuke funtsezkoa dela eskolen arteko kolaborazioa, esperientziak elkarbanatzeko eta guztiongandik ikasteko, bai modu transversalean, uste dut. Erronka hori guztiok daukagula, eskola pribatu zein publiko guztiok dauzkagula behar hori. Bigarren erronka, euskararen erronka da. Hau da, hobetzea, optimizatzea, gure emaitzak eta lortzea euskarari bultzada handiagoa, bai? Eman izan zaio, gaur egun D-eredua nagusia da, irakaskuntza publikoan iaia erabatekoa da, gure sarean D-eredukoa, salbuespena da, A edo B eredua salbuespenak. Eta hori ondo dago, baina nik uste dut gehiago egin behar dela. Eta hor funtsezko ikusten dut nik, eta beste eragile askok, noski, kolaborazioa, eskola eta gertuko inguruaren erakundeek eta udalek eta parte hartzea eta sinergiak bilatzea hor euskara bultzatzeko, gure ume eta gazteen artean. Eta 3. erronka, nik uste dut zerikusia daukala segregazioarekin eta klase sozialaren araberako banaketarekin eta kohesio sozialarekin. Eta hor eskolak momentu honetan rol nahiko gaitza ari da egiten, nahiko kaltegarria sozialki. Eta nik uste dut hori mahai gainean jarri behar dela eta hori mahai gainean jarri gabe nekez aurreratuko dugu aurrera gure sisteman behar bezala. Eta, indarguneak eta ahulguneak nik esango nuke eskola publikotik, nik hortik ikusita, bai, gure eskola publikoan ikusten ditut indargune batzuk. Alde batetik, langile askoren konpromisua lana eta hezkuntzan proiektu berritzaileak sortzeko egunerokoan, bai. Beste aldetik ikusten dut ere eskola publikoan borrokatzeko gaitasuna, protesta egiteko gaitasuna, kritika egiteko gaitasuna, eta uste dut oso osasungarria eta ona dela. Hori, uste dut bizitza ematen digula, eta eskola publikoan badago hori behin da gehiago frogatu dugunez. 3. indargunea eskola publikoan ikusten dut euskararen alorrean. Nik esango nuke orokorrean, eta berriro salbuespenak salbuespen, eskola publikoa
euskararen aldeko apostuan dago, konpromisu horretan dabil, eta gaur egun herri askotan, ingurune askotan, eskola publikoa eta edo eskola orokorrean euskararen referentzia nagusia dela, eta jende askorentzat hori da euskara eta euskaraz bizi daitekeen gunea. Eta hor ere, langile askoren apostua ere bada euskararena eskola publikoan. Ahuldadeak badaude, bai, ahuldadeak ere baditugu, egonkortasun falta oraindik nahiko handia da, eta horrek oztopatzen du bidea. Esan beharko nuke agian konpontzeko bidean hainbat neurri martxan daudela eta jarriko direla, eta hori ona izango da, dudarik gabe, hobetu behar den eta hobetzen doan kontua dela uste dut, eta bigarrena uste dut Arantzak ere aipatu du. Langile askok sentitzen dugu, administrazioak ez duela behar bezala babesten eskola publikoa. Ez gaituela behar bezala aintzat hartzen eta ez gaituela behar bezala entzuten, askotan planteatzen ditugun kontuetan. Bale, bigarren galderara pasako naiz. Estatu espainoletik bere burua progresista izendatzen duen gobernuak lege berri bat garatu du, bai, LOMLOE, denak jakitun gara. Sindikatutik motz gelditzen zaigula salatu izan dugu. Nola ikusten dezute zuek? Bueno, nik ikusten dut, Arantzak aipatu du, Madrildik datorren legediak normalean ez du aintzat hartzen, ez gure egoera, ez gure beharrak, askotan ere hizkuntza bi lurralde batean egoteak ere ez du jasotzen behar bezala, ez? Eta guk geure legedi propioa beharko genuke Euskal Herrian sortutakoa eta Euskal Herriaren beharren araberakoa. Hori da oinarrizko kontu bat. Eta nik, gauza asko aipatu daitezke, nik bakarrik bat aipatuko nuke, eta uste dut nahiko adierazgarria dela, esateko non gauden botere errealen aurrean, eta da laikotasunaren kontua, bai. Berriro jarraitzen dugu eskola, ez dakit konfesionala, baina sasi konfesionala sortzen, hain zuzen ere, doktrinamenduari ateak zabaltzen zaizkio eskola publikoan, eskola guztietan, derrigorrezkoa da, eskaintza hori erlijioarena, eta nik uste dut askoz gehiago espero zitekela gobernu progresista batengandik arlo honetan, bai. Hezkuntza laikoa aldarrikatzen duguna da eskola izan dadila esparru bat, guztiontzat, guztiok gustora egoteko, non zinezkera eta fede desberdinak errespetatzen diren, baina fede horiek ez dute baldintzatzen esparru komun hori. Hori da laikotasuna, bai? Eta uste dut alde horretan oso motz geratu zaigula, bai? Besterik ez dut esango honetaz. Bai, nik ez dut ezer esango honetan. Oso ondo, orduan gurera bueltatuko gara, bai? EAJak eta EH Bilduk dirudienez adostasun batera iritsi dira, edo gutxienez hori jakinarazi dute komunikabideetan, bai? Adostasunetarako gako batzuk aipatu dituzte, beraz, zer iruditzen zaizuen momentuz, entzun dugunari erreparatuz, zer iritzi dezute, eta gero beharrezko alda lege bat, eraginkorra izan daiteke hain denbora gutxian adostuko den lege bat, horrela izango bada, eta ze prozesu beharko genuke eraginkorra den lege bat adosteko. Galdera potolo. Bai, bada nahiko potoloa. Bai. Nik ez dakit, PNVk eta EH Bilduk ez dakit ez dute oraindik dokumenturik komunean atera, bai, oinarri horiek zehaztuz eta orduan balizko adostasun horretan benetan zer dagoen, ez dakigu zehatz mehatz. Legearen aldarrikapena aspalditik dator eta hor behin eta berriro bueltatzen da, zurrunbilo horretan gabiltza azken urteetan. Nik hasteko esango nuke. Gauza asko egin daitezke, aldatu daitezke, hobetu daitezke, legea aldatu gabe. Marko legalak eskaintzen ditu aukera ugari gauzak berritzeko, gauzak lantzeko.
Legea justifikatzeko eta lege berria eskatzeko ematen diren justifikazioen artean, irakurri ditugun justifikazioen artean eta eskaeren artean, behin eta berriro aipatzen da irakaskuntza pribatuaren finantziazioa blindatzeko beharra, aseguratzeko beharra. Eta hori baldin bada, abia puntua, ez dakit egokia den, bai? Nik ulertzen dut bakoitzak bere interesak defendatzen dituela eta interes propioak daudela hemen, bakoitzak bere interesak ditu, baina administrazioak egin beharko lukeena da interes komunari begira, bai? Eta ez dakit egiten ari den, azken urteetan ez dakit hori egin duen, eta zalantza asko sortzen zaizkigu alde horretan. Premiazko egoera batean egon gintezke jaiotza tasa jaisten ari dalako. Azken urteotan jaiotza tasa jaisten ari da, horrek ekarriko ditu seguruenik gelak izteko beharra, gela horiek non eta nola izten diren, hor egongo da kontua, eta horregatik nik uste dut batzuek presa handia daukatela bermatzeko, blindatzeko egoera batzuk, bai? Batzuetan ere privilegiozkoak izan diren egoera batzuk. Orduan nik uste dut hor ere kokatu behar dela kontua, bai? Eztabaida pedagogikoa edo horretatik araindi ere badago interesen inguruko eztabaida bat, bai? Kontuan hartu behar duguna. Eta nik hor esango nuke privatizazioak beti kalteak ekartzen dituela, bai? Aldaketak egin behar dira? Bai, bilatu behar direla bideak, bai, seguruenik aztertu behar dela ondo egoera zein den eta bideak bilatu, bai. Baina abiapuntua baldin bada, pribatu zein publiko berdin dela, biek zerbitzu publikoa ematen dutelako eta orduan biak berdintasunez tratatu behar direla, orduan abiapuntu horretatik badakigu noragoa zen, bai, hori da orain arte nagusi izan den irizpidea, hori da Wert legearen abiapuntu nagusia, bai, PPek proposatutakoa, batez ere inspiratuta Madrilgo ereduan, eta privatizazio dinamika horiek azken batean kohesio sozialean kalte handia egiten dute, arrakala soziala handitu egiten da hezkuntzatik bertatik. Orduan horregatik, nik uste dut prudentzia askorekin ibili behar garela kontu horretan. Eta horretarako ez dugu oso urrunera joan behar, gure azken urteotako eskolen evoluzioa eta sortu diren dinamikak aztertzea, begiratzea, baino ez da behar egoera zein den ulertzeko. Bai, egia da, aurreko bi legegintzaldietan gutxienez, hasieran esan digute lege berria zetorrela hezkuntzara, ez? Orain arte ez dute gauzatu. Une honetan, egia da, Joxanek esan du, ez dakigu zer dagoen PNV eta EH Bilduren artean, ez dakigu PSek ere zer pentsatzen duen, isilik egon da, agian ados dago ere, edo uste dugu, edo ikusten duguna, baino akordio zabalagoa dagoela. Ez dakit esaten, gurean asko goraipatu da hezkuntza arloan akordioaren beharra. Hor, egon gaitezke guztiok ados, baina bestaldetik igual hobeda borrokan jarraitzea, egoera txarrean isilean mantentzea baino, ez? Ia ze motako akordioa eta zertarako gogora dezagun, hemen ere estatuko eskumak baduela bere gaitasuna legealdetik eta denok dakigu ze motako proiektua duten. Oinarriko giza eskubideak errespetatzen ez dituztenekin nik uste dut ez dagoela ezer adosterik, eta ez da hezkuntza arloan ere ez da. Gurera etorrita ere, jarriko bagina ideiak eztabaidatzen, nik uste dut adostasun zabalak lor daitezkela. Seguru denok nahi dugula ikasle guztiontzako arrakasta akademikoa eta haien eskubide guztiak errespetatzea. Garapen integrala, ikastetxe atseginak, gertukoak, horretan pertsonak gehienok ados jar gaitezke. Gauza da, ideien inguruan eztabaidatu beharrean, interesen inguruan
eztabaidatzen dugunean, edo jartzen dugunean parean eskubide kolektiboa eta norbanakoen eskubideak. Joseanek aipatu du, ez? Gau, interes ezberdinen arteko negoziazioa edo akordioa, pues nik ez dakit hori ote den interesatzen zaiguna. Arartekoak berak dio, interes partikularren aldetik, besteak beste ikastetxe pribatuaren sortzeko eskubidearen gainetik edo gela pribatu gehiago sortzaren gainetik, horren gainetik dagoela interes kolektiboa. Ume guztiona berdintasunean ezituta izateko eskubidea. Arartekoak berak dio. Orduan, segun zelan planteatzen dugun eztabaida modu batean edo bestean atera da. Joseanek aipatu du baditugula legeak eta baditugula tresnak erabiltzen ez direnak. Irakurriko dizuet, ze bitxia da, idazkera bera nolakoa den, ez da dekretua da, 87koa itunak, kontziertuak arautzen dituena, eta honela dio. Itunea egiteratzeko modua. Hezkuntza ituneak dio, itunearen gai diren irakaskuntzak doainik osoan ematera behartzen du itunepeko ikastegiaren jabea. Dagoen arauei jarraituz eta. Hau ez da sekula bete. Ez da sekula bete, arazi kuotak kobratzen dira eta jarraitzen dira kobratzen. Indarrean dagoena ez baldin bada betearazten une honetan, lege berri bat egingo dugu zertako dagona mantentzeko, ala ez betearazteko berriro. Pues zalantza handiak ditugu, ez? Honen inguruan agian eztabaida egingo dugu. Gero, gogoratu nahi dut ere, 2018an ere ustezko akordio batera iritsi zen, hezkuntza sailak zerbait adostu zuen, baina hor, hezkuntza eragileen artean, ez zeuden sare publikoko ordezkariak, ez zeuden sare publikoko gurasoak, ez zeuden sindikatuak ere. Orduan, Hurrengo galdera pasako naiz. Bilduk, denak egun bezala proposamen bat egin du publiko, eta hortan interesgarriak diren hainbat gako aipatzen dira. Batetik, udalaren garrantzia areagotu nahi da, baditugu honen ereduak beste sektoretan, baita beste lurraldeetan ere. Orduan, zer iruditzen zaizue, onuragarria izan daiteke hau, hori batetik. Eta bestetik, bertan ere, deszentralizazioa helburu duela aipatzen du. Nola eragin dezake honek hezkuntzan deszentralizatu aldaiteke desregulatu gabe, horiek litzateke galderak. Nik irakurtzean proposamena hainbat kontutan beste gauzetan ez, gogora ekarri zidan proposamenak 1980 urtean Euskal Eskola proiektua ekarri zidan gogora. Proiektu hori ikastolen aldetik sortutakoa zen, uste dut, eta konfluentzia planteatzen zuen, eta bertan nolabait titularitate mistoa edo planteatzen zen, publikoa, eta gauza batzuetan antzekotasunak ikusi ditut. Nik uste dut badagoela batez ere ikastolen publifikazioaren inguruan jaiotzatik bertatik adierazi izan da publikotasun borontatea dutela. Gero urteetan proiektu proposamen desberdinak egon diran, historia luzea egon da hor, eta gaur egun gauden lekuan, ez? EH Bilduren proposamenean, zuk esan duzun bezala, udalek hartzen dute protagonismo handiagoa. Eta nik zalantzak ditut, zalantza handiak. Gaur egun adibidez, Partzuergo aurreskola, Partzuergo erakundean udalek ere parte hartzen dute, eta, esan behar dugu, irregularra izan dela hor sortu dena, udalen parte hartzea eta implikazioa, eta batzuetan, handia izan da, beste batzuetan, benetan oso txikia eta eskasa izango genuke, udal bakoitzaren esku geratu dira gauza asko.
Gauza bera gertatzen da haur eta lehen hezkuntzako ikastetxeekin. Mantenua eta infrastrukturen kontua udalen esku dago, eta hor ere desberdintasun handiak daude. Eskola batzuk pozik daude, udalak ematen dizkien baliabideekin eta zaintzakin, baina beste leku askotan keja ugari daude, bai, udalak izaten dituen jarrerekin eta ekarpenekin, ez? Nik udalen parte hartzea EH Bilduren proposamenean ikusi dut nolabait goitik bera dela, ez? Eratuko da batzorde bat, udalarekin eta jendearekin, eta batzorde horrek erabakiko ditu hainbat gauza. Nik uste dut udalekin eta ez bakarrik udalekin, inguruko erakundeekin lankidetza egin behar duela eskolak, berdin da ze eskolak, publiko-pribatuk, edozein eskolak egin behar du hori, onurugarria da ikasleentzat eta eskola komunitatearentzat, baina behetik gora egin behar dela. Hau da, ez ditzagun handitu burokraziak, bilerak, batzordeak eta, bai? Badakizue Napoleonek zer esaten zuen, ez? Zerbait egin behar baduzu, baina benetan ez baduzu egin nahi, sortu horretarako batzorde bat. Hain zuzen ere, kontu hori egin ez dadin, bai? Nik uste dut hemen hobeto kolaborazioa egiten bada beti gora. Hau da, gela horretan udalak zer ekar dezake gela honetara, inguruko erakundek gela honetara, ikasle hauekin zer egin dezake, nolako elkarlana zor dezakegun eskolatik, ikasle hauen hezkuntza hobea izan dadin, ikasle hauei gauza interesgarriak eskaintzeko haientzat aberasgarriak, ez? Bai kurrikulumean, bai arlo askotan egin daitezke gauzak hor, baina nik lehenetsiko nuke betik orakoa. Ez hainbeste estrukturak sortu eta nolabait potere banaketa hori goitik egin udalekin. EH Bilduren proposamenean autonomia aldarrikatzen da, eskolen autonomia hori da giltzetako bat, eta uste dut beharrezkoa dela, bai. Horretan ados egon gaitezke guztiok, eta ikastetxe publikoek eta pribatuek ere nik uste dut autonomia behar dutela, beren proiektuak garatzeko, beren proposamenak aurrera eramateko, bai. EH Bilduren proposamenean gauza interesgarri asko daude eta ekarpen egokiak eta onak daude, bai. Hasieran egiten den analiziarekin, ez dakit, gauza batzuekin eztabaidagarriak dira, behintzat formulatzen diren bezala, eta batzuk azaleko samarrak, baina orokorrean uste dut, egokia izan daiteke da. Gauza eta proposamen asko interesgarri daude, adibidez, ikaslei begirako planteamendua, eraldaketa pedagogikoa, landa eskolen baldintza propioak, euskal kultura lantzeko beharra, ebaluazioa berraztertzeko eskaera, laikotasuna ere aipatzen da momentu batean, herria eskola komunitatea modu estuagoan lotzeko ikuspegia, komentatu dugu. Baita ere, berritzegune, ikuskaritza eta hezkuntza fakultateen lana nolabait gehiago uztartuta egon behar dela eskolaren errealitatean. Baina nik uste dut, proposamen horretan badagola nolabait baldintza bat hasieratik jarri zana, ez? Eta da publiko-pribatu dikontomia gainditzeko modua, ez? Eta uste dut horrek nolabait hasierako baldintza bezala planteatuta dago hor proposamenean eta horregatik zalantza asko eta arlo ilun asko ikusten ditut proposamenean. Orain arte eskola pribatuek printzipioz ehuneko daukate finantziatuta, bai? Irakasle guztiak ordaintzen dira, horretaz gain diru laguntzak badaude.
Hori bera mantenduko litzateke, egitura berrian, finantziazioa bermatuko litzaieke modu sendoagoan, proposamenean jasotzen da 100% hori, eta publikotasun berri horretan, izaera publikoa onartuko litzaieke pribatuak diren batzuei. Nik uste dut hor, mesfidati izatzeko arrazoiak ditugu. Eta begiratzen badugu gaurko egoera zein den eta nola gabiltzan, ikus dezakegu nola administrazioak orain arte jarraitu duen bidea batez ere privilegio batzuk mantentzeko joera izan duen, ez dakit oso, nik uste dut mesfidati izateko arrazoi ugari dauzkagula bereziki irakaskuntza publikoan ari garenok, bai. Gero, nik uste dut deszentralizazio horrek edo ekar dezakela arazo larri bat, eta da eskola deszentralizatu horietako batean, gertuko udalarekin lotura estuagoa duena, eta nik uste dut presio eta kanpoko interesetatik babesteko aulago da hola. Adibidez, erabaki batzuk hartu behar dituenean, edo eta matrikula egin behar denean, edo eta irakasle bat kontratatu behar denean. Nik uste dut hor, egon litezkeen presioak eta bideak handiagoak direla. Nik uste dut eskola publiko bat izateko, baldintzetako bat, lanpostu hori publikoa izan behar duela. Hau da, edonorentzat izan behar dela, bai? Ezin dela hor tranparik egin, ezin da perfilatu hain zuzen ere honentzat izan dadila, ze hau da nik nahi dudana. Eta nik uste dut hori dela, esango nuke, la prueba del algodón gazteleraz esaten den bezala, zerbait publikoa den ala ez. Nork erabakitzen du, nork egiten duen lan bertan. Eta horri begiratu beharko genioke besteak beste, publikotasunaren kontua, bai. Nik definitu den marko horretan, eta EH Bilduren proposamenean, ez dut ikusten segregazioa gainditzeko tresna eraginkorrik. Aldiz ikusten dudana da, proposamen horrekin segregazioa handitu egingo dela, uste baitut hor pribatu publiko mugak lausotzen direla, eta hori normalean pribatuen alde jotzen du, eta ez dut ikusten neurri eraginkorrik. Uste dut, momentu honetan segregazioa abiadan doala, gero eta bere logika, bere barne logikaz gero eta handiagoa da, eta ez dakit proposamen horretan elementurik dagoen benetan horri aurre egiteko. Bueno, horraino. Bai, oain entzuten ari naizen gure burua arraro xamar egiten ari zait partidu baten zera proposamen zehatza aztertzea olako foro batian, ez da. Bueno, egia da, orain agertu dela, zurrunbilo handia edo zalaparta handia sortu duela, eta zentzu horretan nik uste dute, bueno, hortik datorrela, ez, hau hemen tratatzea. Bai, nik bakarrik bi kontutxo. Dezentralizazioaren inguruan, hemen EAERako proposamen bat da. Aspekto batzuk interesanteak izan da ere dezentralizazioari buruz, baina EAE, inkluso Euskal Herri osoa, horren handia da, horren beste garrantzia emateko dezentralizazioari, zan nahi dut, kohesioari begirabe, Zuberoako maistra baten karterrietara etortzea horren arrotza litzateke ala kohesioaren alde egingo luke. Ez dakite, pentsatzen dut hori ere inoiz kontuan hartu beharreko kontu bat izan daitekela. Zerbitzu batzuk ere, hezkuntza zerbitzu batzuk ezin dira maila lokalean antolatu, hori denok dakigu, ez? Beste zera bat behar da. Pero bueno, dena den nik aipatuko nuke, nik dakidala EH Bildun eztabaida prozesu bat dago une honetan, eta gogoratu nahi dut ere 2018an eskola publikoaren herri ekimen legegilea aurkeztu zenean legebiltzarrean, hori tramitatzearen alde egin zutela bai EH Bilduk, baita Podemosek ere. Beraz, ez nuke emango azkenekotzat entzun duguna. Hor utziko dut.
Hala ere, pixkat, nik uste Arantxa bat nator esan dezunarekin oraintxe bertan, ez? Pixkat, arraroa bada alderdi politiko baten proposamena hemen mahai gainean jartzea gai bezala, baina nik uste pixka bat aitzaki bezala, ez? Aitzaki bezala, mahai gainean dauden hainbat gaien inguruan hausnartzeko eta espero dugu gero galderetan ere hoien inguruan hausnartu ahal izatea. Deszentralizazioa, autonomia, gai horiek nik uste dut bai bilduren eskutik edo besten eskutik, eta izanik bildu dugun idatzizko proposamen bakarra momentuz, nik uste dut. Urrengo galderara pasako naiz. Urrengo galdera ere, ez da bat ere potoloa. Zer esan nahi du publiko izaerak? Bai? Ea, honen ingurun gogoeta bat egin dezakezute, zerbitzu publikoen inguruan, eta bereziki kontestualizatu beraien egoera momentu zehatzunetan. Hau da, zerbitzu publikoa, urrengo gaia. Bueno, nik uste dut, publikoa zer den oso argi dagoela. Oso argi dago osasunean, pentsioetan, denok dakigu zer diren pentsio publikoak eta zeintzuk dira pribatuak, badakigu denok zerten zera klinika pribatu edo publiko bat, naiz eta klinika pribatu horretan zerbitzu publiko batzuk ere esleitzen diren edo ematen diren bertan, bai? Denok dakigu zer den erresidentzia publiko edo pribatu bat, baina eskolen kontuan, ez dugu hain argi ikusten zergatik ote, ez? Hain desberdinak dira eskolak, hain beste mundu bada, pribatu eta publiko desberdintzeko hainbeste arazo daude hor, eta nik uste dut, hor kontu handiz ibili behar garela, bereziki eskerrean gure burua kokatzen dugunok, ideiak argi izateko. Publikoa ez da herrikoia, publikoa ez da kooperatiboa, publikoa lotuta dago podere publikoekin. Hau da, publikoa da podere publikoak herritarrei eskubide batzuk bermatzeko ematen zaion zerbitzua. Eskubide horiek ez dira berdinak herrialde guztietan. Herrialde batzuetan osasunak adibidez ez du izaera publikorik, bakoitzak ordaintzen du bere asegurua, bere gastua. Hemen ohituta gaude beste modu batean, bai? Osasuna publikoa dalako, hain zuzen ere. Erabaki politikoak ezartzen dute ze eskubideri onartzen zaien leku batean publiko izaera. Eta hori gero gestionatu egin behar da. Momentu honetan, joera neoliberalaren kontuz, erasoan Aida. Dena ondo egiatatzen da izan. Bai. Aukera handia dagoelako, diru asko mugitzen delako, eta orduan diru hori esparru publikotik esparru pribatura desbideratu behar delako. Hor, ulertu behar dugu pentsioen inguruan gertatzen ari dena, aholdu nahi dira pentsio publikoak eta pentsio plan pribatuak normalean bankuei edota seguru enpresei lotuta daudenak indartu nahi dira, osasunean ere joera hori dago, hezkuntzan ere gero eta gehiago, batez ere unibertsitatean oso modu, izango nuke lotsagarrian ari dela gertatzen, bai, hor nolabait batzuek deskubritu dute ere, nola deitzen dituzte gazteleraz, nichos de negozio edo lako zerbait, bai. Nik uste dut zerbitzu publikoak horiek dira. Nolabait, herritarrok potereari ezikitzen dizkiegun zerbitzu batzuk gure eskubideak bermatuta izateko. Noski, horiek demokratikoki kontrolatuta egon behar dira eta horretarako baliabideak egon behar dira. Pertsona batek zerbitzu publiko onak dituenean eta jasotzen dituenean, horiek eskubide bezala aldarrikatzu eta sentitu ditu, eta bera herritarra da, eskubideak dituen herritarra. Aldiz, merkatuaren logika, aurrekoa da eskubideen logika, merkatuaren logika herritar hori bezero bihurtzen da. Eta bezero horrek erosi egin behar ditu zerbitzu batzuk.
Eta zerbitzu horiek nolabait enpresa pribatu batek bere interesak dituen enpresa batek, interes normalean ekonomikoak, baina izan daitezke ere ideologikoak, adibidez erlijioak edo beste batzuk, badaude. Eta nik uste dut interesgarria dela hori ondo ezagutzea. Zerbitzu publikoen privatizazioa garatzen ari da azken urteetan, batzuen onerako, gehienon kalterako, esango nukenik, eta hezkuntzan ere joera hori gerotan abariagoa da. Ze gertatzen da zerbitzu publiko bat privatizatzen denean? Gertatzen da alde batetik, zerbitzu hori baldintza okerragoetan ematen da, dirua aurrezteko hain zuzen ere. Hor sortzen dira murrizketak, hor sortzen dira kopago dinamikak, eta hor sortzen da ere langileen lan baldintzen egoera kaskarrago bihurtzea, bai? Langileen okerrera jotzen da. Privatizazioari atea irekitzea hori guztia dakar, bai? Eta noski, zerbitzuak privatizatzen direnean, arrakala soziala handitu egiten da. Eta gaur egun, zerbitzu publiko oso eskasak dituzten herrialdetan, arrakala soziala izugarri handia da. Bai, zerbitzu sozialak indartsu diren herrialdetan, arrakala soziala txikiagoa da. Bai, Estatu Batuetan adibidez, zerbitzu sozialak ez dira bereziki indartsuak, eta arrakala soziala ikaragarria da. Hego Amerikan, gauza bera esan dezakegu, baina ez bakarrik hezkuntza, osasuna, segurtasuna bera, bai. Segurtasunean ere, hainbat herrialdetan zu seguru, nolabaiteko segurtasuna nahi baduzu, ordaindu behar duzu, bai. Ze estatuak ez dizu, botere publikoak ez dizute bermatuko segurtasuna. Nik uste dut hori oso argi izan behar dugula, marko orokor hori, bai. Zer den publikoa zer den eta jakiteko eta privatizazioak, modu askotan burutzen da privatizazioa, batzuetan privatizazioa zuzenean privatizazioa da, beste batzuetan publiko-pribatu kolaboraziopean, izenpean ekartzen da privatizazioa, beste batzuetan zerbitzu batzuk externalizatu egiten dira, beste batzuetan zerbitzu publikoen gestioa da privatizatu egiten dena, baina kasu horretan guztietan, eta gure herrian ere ikus dezakegu hezkuntzan bertan, pribatuak indar handia ekartzeak ekarri duena da arrakala sozial oso handia gure eskoletan. Lehen aipatu dut, langileen ikuspegitik publikoa da argi dago, lan publikoa eskaintzen duena. Hau da, guztioi berdintasunean, merituen eta ahalmenen arabera, lanpostua lortzeko aukera ematen duena. Eta orduan publikoa da, titularitatez publikoa dena, hau da guztiona, komunitate osoarena, lekuan lekuko podere publikoek gestionatzen dutena, eta lan publikoa irekia zabaltzen duena. Eta bueno, besterik ez dut esango. Ez da nik ere, ze pentsatutan eukana labur biltzeko justo azkena esan duzuna izan da, titularitatea eta kontratazioa eta barrezta. Nik errepikatuko nuke hasieran aipatu duzuna, badaude hainbat ekimen onak direnak, gobernuz kanpoko erakunde batzuk onak dira, ez dira erakunde publikoak. Esan baldin badugu hezkuntzan publikotasunak baduela bere garrantzia horrekin batera dijoa, hemen aipatu dana. Titularitatea eta kontratazioa eta barrezta. Listo, bai, horretziko dut, ez naiz luzatuko. Bale, Esteilasetik guk ere badugu proposamen bat, jakina da, ez? Pixka bat, publifikazio progresibo bat ditzateke gure proposamena. Eta zuek, kasualidadez bizi izan dezute, esate baterako 1993ko publifikazio prozesua. Hortaz, etorkizunerako baliagarria izan daitekeen honen inguruko gogoeta bat egin dezakezute? Bueno, nik esango nuke Arantzak nik baino askoz gehiago daki prozesu horretaz, bai. Nik uste dut 1993ko prozesua azkarra izan zala, mugatua denboran,
eta momentu hartan, urte horretan, gogorra eta traumatikoa izan zen bai ikastola askotan, bai. Nik uste dut behar dugula araudi orokor bat, publifikaziorako ateak zabalik usten dituena, nolabait denboran zabala, eta araudi orokor hori gero egokitu beharko litzateke egoera bakoitzari, bai. Eta marko horretan nik uste dut importanteak direla langileentzako bermeak eta sindikatuon parte hartzea, bai, hori ondo gestionatzeko, baina Arantzak nik uste dut hobeto azal dezakela. Beno, garai hartako gertaerak eta bizipenak oso anitzak dira. Nik ez nituen guztiak ezagutu, nik parte bat ezagutu nun, eta saiatuko naiz eskematikoki azaltzen zer gertatu zen edo zer geratu den gero, ezta. Nik ez dut partekatzen Joseanek egiten duen hausnarketa hori arrapaladako prozesua izan zenik. Gogoratu, alde batetik, publifikazio prozesua luzea izan zela. Publifikazioa ikastolen aldarrikapen historikoa izan zen. Sortu zirenetik, beraien nahia adierazitakoa zen publiko izatea. Garai hartan ezinezkoa zen, legediak ez zuen onartu, horiek bezalako ikastetxeak existitzea, horregatik ez ziren publikoak, inkluso hasieran ez ziren ez da ia legalak ere. Orduan, 80ko hamarkada iritsita hor hasieratik hasi zen horren inguruko hausnartzen eta lan egiten. 87an iritsi zen konfluentzia legea. Lege hartan esaten zen, une honetan ikastolak ezin dira publiko izan, baina goazen bide egiten, etorkizunean aterako dugu, atera beharreko legedia eta bitartean itun bat sinatuko dugu gu hemen administrazioa eta ikastolen artean, 87an izan zen hori. Eta hor esaten zen, administrazioak zurgatuko ditu ordura arteko ikastoletan sortutako zorrak, hortik aurrera gain finanziazioa emango die, zergatik etzen kontzertua bakarrik baizik eta publiko balira bezala tratatuko ditu, zerbitzu guztiak eta finantziatuko du, hizkuntza ereduak eta proiektuak mantenduko dira ere, hitza eman zuen administrazioak, eta garai hartan ere 87an langileen zerrendan egin ziren, langile finkoen zerrendak, etorkizunean haiek finkatu ahal izateko bertan, ez? Ikastolen aldetik konpromesua zen etorkizunean sare publikoan sartzea. Edo, atzera ginez gero, erabakitzen bazuten publikoan ez sartzea, gain finanziazioaren bidez jasotako dirua bueltatuko zutela. Hori egin zen 87an. Ia 6 urte beranduago atera zen Euskal Eskola Publikoaren legea, eta hortan ematen zitzaien ikastolei 3 hilabeteko epea zirt edo zart egiteko, sartzeko edo ezartzeko. Gogora dezagun 87an ikastola batzuk esan zuten gu ez gara publiko izango, gu pribatu izan nahi dugu, eta geratu ziren, sare kontzertatuan, listo. Baina gehienak sartu ziren bide hartan, ez. Eta orduan, iritsi zen 93. urtea, eta Gallartako ikastolen erdia publiko bihurtu zen, eta beste erdia berriz, sare itundu pribatu itunduan geratzea erabakizun. Nik azpimarratuko nituzke batez ere prozesu hartako alde onak. Antzeko prozesuak egonda ziren estatuan. Frankismoaren garaian, olako ikastetxe aurrerakoiak, ezaugarri berezidunak sortu ziren lurralde gehiagotan. Baina horiek gero automatikoki sartu ziren sare publikoan, baina langileak geratu ziren interino modun. Ez zitzaien aitortu aurretik egindako lana. Izan ziren askoz prozesu arinagoak eta holan. Gurea izan zen, nolabait esateko azkena eta luzena eta garrantzitsuena. Eta nik esango nuke alde on asko izan zitula, beste horiekin alderatuta eta berez inorrekin alderatu gabe ere. Zergatik, publiko izateko aspaldiko nahia bete zutelako ikastola askok. Beraien ondarea publikora ekarri zuten eta bere horretan mantentzen dute, ez. Sare publikoa ere, garai hartako sare publikoa indartu egin zen, eta euskaldunago bihurtu zen ere,
ikastetxe euskaldun gehiago sartu ziren garai haietan, ez zen orain bezala, non D eredua den edatuena eta ia ez dakit bakarra, baina bueno, zabalena, baizik eta ondino geratzen ziren A eta B eredu asko, eta ekartzea olako ikastetxe euskaldun pilo bat, onuragarria izan zen sare publikoarentzat. Eta langileek egonkortasuna lortu zuten sare publikoan. Eta ondo merezita. Eta hemen, luzatuko naz momentu baten, ze batzuentzat geratu da memorian, como que han sekulako txoioa izan zuten ikastoletatik zetozenek eta privilegioa izan zutela publikako ordezkoekin edo interinoekin alderatuta. Vamos a ver, irakasle haiei aukera eman zitzaien ikastoletako irakasle hoiei eta langile haiei aukera eman zitzaien ikastoletan bertan geratzeko, oposizio bereziak eskaini zitzaizkien, ez guztiei batzuk ezin ziren aurkeztu, baina bueno, gehienei, eta oposizioa gainditzen ez zutenak ere legepeko langile finko bezala geratzen ziren. Gogora dezagun langile horiek, baziren finkoak 6-7 urte lehenago, 87an. Eta gogora dezagun urte batzuk lehenago, sare publikoan, 81eko estabilitateren akordioari esker, lortu zirela 3 urtean oposizio mugatuak. Zer esan nahi du horrek, 82, 83 eta 84an konbokatu zirela oposizioak non nahikoa zen esperientzako, zerbitzu urte batzuk izatea sare publikoan eta memoria bat aurkeztea eta defendatzea. Etzegoen plaza kopuru bat, horrekin milaka interino sartu ziren sare publikoan aurretik lanean ari zirenak, ezta. Gehiengoa zen gara hartan interinoak irakasleen artean. Inkluso hurrengo urtean, 85ean, EPE formatoa aldatu zen, ja libreak ziren, baina bazegoen ere plaza kopuru bat lanean ari zirenentzat. Hau da, ikastolekin 93. urtean eman zen prozesu hura, eman da zen sare publikoa oso antzekoa 10 urte lehenago. Eta gainera langile hauek etorri ziren beraien plazakin, inkluso plaza gutxi plaza batzuk gehiagorekin, eta ni pentsatzen dut ezin dugula pentsatu haiek sekulako txoioa lortu zutenik. Ze ez da egia, ez. Edozein kasutan ere sistemari begira oso onuragarria izan zen ikastolaiek publifikatzea, nire ustez. Episodio txarrak eta jarrera zitalak ere egon ziren. Besteak beste, hainbatetan bozketen emaitzak ez ziren onartu, edo publikoaren aldeko langile batzuk kaleratuak izan ziren ikastola pribatuetatik, baina orokorrean nik uste dut prozesuari buruz ezin dugula esan ura trauma bat izan zela. Egia da, hezkuntzaren inguruan hitz egiten dugunean denok dugula zer esanik, ze hor dugu edo horko langileak izan gara, edo gurasoak, edo zenidak ditugu, eta denok izan gara ume. Eta orduan nolabait barrukoak mugiarazten digu eta oso pasionalak izaten gara batzutan. Baina benetan prozesua gaurtik ikusita, nik pentsatzen dut, ona izan dela eta aldarrikatzekoa eta defendatzekoa. Bueno, seguru gero pasioz beteriko debaterako emango digula gai honek ere. Historikoa konta diguzue pixka bat, eta gaur egun nola ikusten zuen? Publifikazio prozesu bat egingarria ikusten dezute? Eta bereziki, zeintzuk uste dezute liratekela gakoak, zuen ikuspegitik gako garrantzitsuenak hau egin alizateko? Nik esango nuke, oraingo egoeran gauden bezala, nik publifikazioa beharrezkoa ikusten dudala, bai. Zergatik, sistema berregituratu behar dela bi arrazoi nagusirengatik. Bata da, jaiotza tasa behera doalako, nabarmen, eta horrek eskola batzuen itxiera ekarriko du, bai, gertatzen ari da, hainbat lekutan. Egoera horri aurregin behar zaio, eta aurregin behar zaio nolabait ikuspegi orokor batekin eta baldintza asko kontuan hartuz. Eta bigarrena da, arrakala soziala gure eskoletan gero eta handiagoa dela, eta orduan
horri ere erantzun bat eman behar diogu herri bezala eta hezkuntza komunitate bezala, bai. Ezin dugu onartu dagoen egoera bat. Bai, ez dakigu. Aurrerapena, bai. Orduan, nik uste dut gaurko eskola baldin bada biharko jendartearen aurrerapena bide honetik ez gabiltzala. Bai. Orduan bi arrazoi hoiengatik sistemak berregituraketa behar du. Berregituraketa horretarako ze irizpide nagusi izan behar du. Hor bi joera nagusi izan daitezke publifikazioa edo privatizazioa. Nik uste dut publifikazioa dela bidea, bai? Sistema publikoa indartu eta sistema publikoa ardatz jarri. Nola egin daiteke hori kohesio sozialaren alde bere papera bete dezan? Nik uste dut gakoa dela komunitate osoaren ikuspegia txertatzea. Hau da, auzo honetan, herri honetan, nola dauden eskolak, zenbat ume etorriko diren, zer daukagun eta horri nola erantzun nahi diogun, bai? Nola erantzun nahi diogun. Ez mantentzeko orain daukaguna, ez egoera jarrai dezan gutxi gora bera orain arte bezala aurrera konponduko ditugu gauzak baizik eta ez herri honetan eskola hauek ditugu, behar hauek, ume hauek datozkigu, zein da nahi dugun diseinua herri honetarako. Nahi dugu pobreentzako eskola bat eta jende normalentzako eta ez hain pobrez direnentzako beste eskola bat, hori nahi dugu, edo beste eredu bat nahi dugu. Bai, esaten dudana igual latza da entzuteko, baina realitatea da herri askotan. Bai, nik uste dut herri askotan lan egin dutenek oso ondo ezagutzen dutela. Zertaz ari naizen. Nik uste dut komunitate osoaren ikuspegia behar dugula neurriak hartzeko. Eta hor, publifikazioa esango nuke estrategia importantea dela. Gako bat hori da, komunitatearen ikuspegia izateko. Zer nahi dugu, zer nolako eskola nahi dugu, zer nolako eskola antolaketa nahi dugu herri honetarako, auzo honetarako, hemengo umeentzat. Ze eredu nahi dugu. Segregatzailea, hori da dagoena, hori da dagoena eta indarrean dagoena. Eta beste gakoa langileak dira. Nik uste dut langilei beti langileen kezkei eta egoerari arreta jarri behar zaiola, jende asko, urte asko eman du lanean hainbat lekutan, eta nik uste dut langilei segurtasuna eman behar zaiela eta horretarako esango nuke sindikatuen lana, lehen esan dut, funtsezkoa dela publifikazio prozesuetan, lehen Arantzak ere aipatu du horren inguruko zerbait. Oraino. Bai, zelan egin publifikazioanik. Ez dakit, baina baita pentsatzen dut egin behar dela. Vamos a ver, aldaketak badatoz, guazen moduan tolatuan egokitzera gure sistema, ez da. Olako jaiotze tasa jaitsierak ezagutu ditugu aurretik ere. Eta zer ikusi dugu, nik ikusi dut hainbat ikastetxe publiko itxi zirela, eta sare pribatuan ere olako bermolak eta gontzela, konzentrazio prozesuak batzuk desagertu eta beste batzuk potoloagoak bihurtu eta. Jaiotze tasak edo jaiotze kopuruak berriro gora egin zutenean, asko sarinago moldatzen dira ikastetxe pribatuak, berehala zabaltzen dituztelako gela berriak sare publikoa baino. Eta orduan errekuperazio horretan, aurretik itxitako ikastetxe publikoak ez ziren sekula zabaldu, beste zereginetara dedikatuta zeudelako, eta nolabait pribatuaren onurako izan zen buelta hori. Orduan, nik uste dut olakorik ezin dugula errepikatu. Guazen pentsatzera zer egin nahi dugun, modu globalean, ez da. Pentsa dezagun baita ere, haur eta lehen hezkuntzako ikasle gutxiago izango ditugula, baina baditugula ere behar izanak asetu gabe. 0-3ko tartean, sare publikoan gabeziak utxuneak daude ondino, erabili behar dira.
aldarrikatzen ari gara ere sukaldeak bertan egitea ikastetxetan eta bar, eta hainbat ikastetxetan ez dago tokirik horretarako. Osea, goazen hartzera hor ditugun edifizio guztiak eta beste zereginetara dedikatu, baino lehenago goazen gaurko beharrak asetzera, ez? Ezer baino lehen. Eta era berean, soberan egongo baldin badira edifizioak edo, pues guazen pentsatzera sistema orokorra dela eta guazen pentsatzera ere pribatua suposatzen baldin bada, zerbitzu publikoa betetzen ari dela, suposatzen baldin bada, diru publikoa zornitzen ari dela, zergatik ez diegu eskaini behar, sare publikoan benetan integratzea eta zera modu koordinatuan funtzionatu ez da. Bale, gai ez aldatuko dugu pixka bat, ez asko, hezkuntzan jarraituko dugu, baina, justu azken asteetan, nik uste gauza asko esan direla hezkuntzaren inguruan, argi dago gaia pilpilean dagoela, baina niri bereziki deigarria iruditu zitzaidan baieztapen hau. Hezkuntza publikoa suntsituta dago. Ni jakin nahiko nuke zer deritzozue zuek baieztapen honen inguruan. Bada egia ere, lehen esan dugu Bilduren dokumentua bereziki ez gondola jarriko mahai gainean edo zola baino idatziz dagoen dokumentu bakarra izanik, hor ere alako radiografia gogorra egiten da, ez? Orduan, baita ere irakasle motivazioen faltari inguruan eta abar. Orduan, ni jakin nahiko nuke radiografia hauen inguruan zein da zuen iritzia. Esan bezala, eremu desberdinetan egin dena. Bai, niri arreta deitu zidan, baieztapen horrek beste bat ere badago justu hasieran da Euskal Hizkuntza geldialdian dago, hori da lehen esaldia, ez dokumentuan. Nik esango nuke ez dela egia, ez aldatuz doa, Euskal Hezkuntza sistema aldatuz joan da, eta konparatzen badugu duela 8-10 urte zegoeratan geunden eta orain zegoeratan gauden, gauza asko aldatu dira, bai. Aldaketa nabarmena dago, besteak beste polarizazio soziala gero eta handiagoa da, bai, komentatu dugunez. Nik uste dut, garai batean getizazio prozesua bakarrik A ereduko hainbat eskoletan gertatzen zen, batez ere publikoak ez bakarrik, baina batez ere A ereduko publikoak eta A ereduko pribatu batzuetan ere bazegoen. Eta gaur egun getizazioa ere D ereduko eskoletan gertatzen ari zaigu, bai. Eskola publiko askotan, bereziki. Haurreskolak partzuergoaren egoera aztertzen badugu ere, badaude aldaketa nabarmenak. Hor, 10 urteetan nola zegoen eta ze espektatiba zeuden eta nola dagoen gaur egun, aldaketa garrantzitsuak daude hor, bai. Euskal hezkuntza publikoa suntsituta dago edo esatea, gehiegikeria esatea iruditzen zait, ez da egokia. Hezkuntza publikoa beste sarea bezala, bai pribatua bezala, realitatea anitza, aberatsa da, mundu asko daude hor barruan, eta holako baieztapen orokor batekin nekez hartzen dugu hor barruan zer dagoen, bai. Ez dakit, beste batzuek izango lukete, hezkuntza publikoa suntsitzen ari dira, bai batzuen erabakiengatik eta batzuen erabaki ezartzeengatik, bai. Bueno, ez dakit. Ez dakit, nik holako baieztapen orokorrek, ez zaizkit gustatzen eta nik uste dut hobeto joango garela baldin eta aztertzen badugu zehatz-mehatz nola dauden gauzak, bai. Holako baieztapen horiekin, ez? Irakaslei buruz ere esaten da momentu batean desanimoan gaudela eta ondatu samar eta, friboloa iruditzen zait horrela hitz egitea holako kolektibo baten inguruan. Irakasleon artean batzuk animatuak daude, beste batzuk desanimatuak, beste batzuetan egunaren arabera eta nik uste dut ilusio handia ere badagoela irakasle askotan, nik gertu ezagutzen dudan behintzat eskola publikoan. Eta, ez dakit, nik analizia beste modu batean proposatuko nuke eta adieraziko nuke. Bai, nik ere, holako baieztapen orokorrek ez dakit ezer esaten diguten, ez?
ez dakit, bizitza oso gogorra da edo bizitza ederra da. Ez dakit nola esan, osea, baditugu elementuak gure hezkuntza sistemaren radiografia egiteko eta azterketa egiteko, ez dakit zergatik esaten diren nolako gauzak. Eta egia da, ikastetxeak bizirik daude eta gauza asko gertatzen dira. Eta pertsonen jarrerak ere anitzak dira eta pertsona batenak ere aldakorrak izaten dira. Inorrez da mantentzen bere bizitza profesional osoan 100%, gora beherak ditugu. Baina orokorrean nik ere ikastetxetan beti somatu dut olako gauzak egiteko gogoa, berrikuntzarako gogoa eta ikasteko gogoa, eta nik uste formazioan ere akopuro handiak ditugula, osea, nahita egindako formazioan, eta nien az horren eskor inondik inora bez. Bueno, pozten gea. Beste gai batea pasako gara ordun. Balizko hezkuntza itunak euskara jarri omen nahi du erdigunean, da, gutzat ere ez, zalantzari gabe, egun gure gizartea euskalduntzeko estrategiak garatu behar ditugu, hori argi dugu. Bai, gaina hezkuntza formalean, baita hortik kanpo ere, ez? Baina nola eutsi aldigu gai honi? Nola konpondu dezakegu hizkuntzaren inguruan dugun arazoa? Bueno, nik uste dut arrisku handiak egon daitezkela hor euskararen inguruan, bai. Gizarte segregatu batean kohesio aldetik pobrea den gizarte horretan euskarak zeleku izango duen, bai. Eta behintzat nik gizarte segregatu batean, ez dakit, ekosistemarik onena den euskararako, bai, behintzat nik amesten dudan Euskal Herri horretan, Euskal Herri euskaldun horretan, ez dakit, biztanleria beste kohesio batean bizi beharko luke, esango nuke. Nik euskararena argitzeko uste dut historiara begiratzea lagungarria izan daitekeela, bai. Joan den mendearen hasieran, orain gaude hurrengo mendearen, 21. mende honen hasieran, bai. 20. mendearen hasieran, euskara ere, euskararen inguruko eragileak ari ziren bultzatu nahian, 1000 ekimen sortu ziren euskaltzaindia besteak beste, eta hor zer jarrera izan zuten euskaltzale horiek momentu hartan itxiera izan zen, bai. Haiek ikusten zuten hizkuntza arriskuan, orduan itxiera zen jarrera nagusia, hau da gurea defenda dezagun. Etorkin ugari ari ziren heltzen Euskal Herrira, eta horiek nolabait mehatxu bezala ikusten ziren, bai? Eta garaiko diskurtsoan, euskara aratza garbi-garbia mantendu behar zen, arraza ere garbi-garbia mantendu behar zen, zioten beste batzuek, eta itxiera bat egon zen, bai? Hala ere bere lana egin zuten, gauzak aurrera jarraitu zuen, gerra etorri zen, frankismoa, eta frankismoaren azken urteetan berriro berpiztu zen euskararen aldeko mugimendua, nolabait txingarretan mantendu izan zana, hainbat urtetan, eta hor ja diskurtsoa beste bat zen, euskara batuarekin batera eta beste jarrera batzuekin batera ja euskal herritar guztion ondare bezala ikusten zen, berdin zen noren jatorria zein zen, bai, eta uholde hartan asko, herritar asko, euskaltasunean kokatu genuen geure burua, bai, eta transizio urte horietan eta frankismoaren azken urteetan uholde bat egon zen euskararen aldekoa. Eta uholde horretan integratu zen euskaldun jatorriko jende asko eta bere sustraiak edo bere jatorria Extremaduran, Galizian, Gaztelan zituzten herritar askok, bai? Eta horrek izugarrizko indarra eman zion euskarari eta izugarrizko indar ez bakarrik kuantitatiboa baizik eta kualitatiboa ere bai. Nik gogoratzen dut urte batzuetan
hainbat eragile politikoetatik auspotu egin zala bi komunitateen mamua, bai, euskaldunok eta erdaldunak edo olako zerbait, eta diskurtso horrek indarra izan zuen hainbat urtetan. Gaur egun diskurtso hori erabat antzua da, bai. Eta nik uste dut hori euskaltzaleok irabazi dugun zerbait da. Bai. Gaur egun beste transizio demografiko batean gaude. Bai? Bidean asko ikasi dugu, eta nik uste dut ikasi behar dugun gauzetako bat dela euskara herritar guztiontzako ondare bezala eta mugak ez jartzea, eta guztiok euskararen euritakoaren babespean jartzea komeni zaigula euskaltzaleoi, bai? Eta alde horretatik nik uste dut euskararentzat ere segregazio egoeraek zer ekar dezaketen, zer suposatzen duten gogo eta egin behar dugula. Abantaila handiak ditugu gaur egun, joan den mendearen hasieran ez zutenak, bai? Baditugu baliabide gehiago, badaukagu hizkuntza normalizatua, badauzkagu hezkuntza sistema behintzat EAEn orokorrean oso euskalduna dena, badaukagu sozialki ere hizkuntzari begira onarpen askoz handiagoa, hizkuntzaren inguruko aurreiritzi asko bertan bera geratu dira historian, batzuek jarraitzen dute, hainbat esparrutan, jakina, baina baldintza horietan guztietan nik uste dut aurre egin behar diogula oraingo egoerari eta oraingo erronkari, eta beti integrazioa eta zabaltzea izango dela atera bidea. Euskararen estrategian hori kontuan hartutan nik uste dut beharrezkoa dela ekimen asko egitea, ekimen lokal asko egitea, eragile askorekin lankidetzan aritzea eskolatik, eta bide horretatik joan behar dugula, bai, esango nuke. Baina baita ere begiratu behar dugu begi kritikoz gure eskolen errealitatea, eta eskolen errealitate horrek zer suposatzen duen, bai. Bai, ni euskararen inguruko hausnarketa batzuekin kezkatzen hasi naiz. Somatzen dut porrota eta aipatzen hasten direnean, igual atzera egiteko nahia adierazten ari dela. Nere ustez, segurazki zailena eginda dugu, erronka handia dugu euskararen inguruan eta hezkuntza sisteman baita ere, baina une honetan familia gehienek edonondik etorritakoek ere, naturaltasunez ikusten dute haien umeak euskaraz eskolatzea. Hori importantia da. Eta importantea eta ezinbestekoa. Zeren eta pentsatzen badugu, euskara bizirik mantenduko dugula, gune jakin batzuetan soilik mantenduta, jai dugu. Nik bai guztiz ados nago, leloarekin guztiona eta guztiontzat, ze bestela zer. Batzuen artean soilik hitz egingo genuke zelan da hori. Osea, gure proiektua izan behar du argi eta garbi euskara guztiontzako izatia. Sare publikoak ere bere burua euskaldundu du, iaia guztiz. Eta ez da erraza izan, eta hau ez da goitik bera etorri. Hau izan da familia askoren, langile askoren, irakasle askoren, sindikatu askoren, auzo elkarte askoren lanari esker. Hori, 80ko hamarkadan euskal hizkuntza ereduez hitz egiten eta hasi zenean proiektua etzen nere ustez, sare osoa euskalduntzea edo etzegoen etorkizun hurbilean. Eta bueno, urte asko pasa dira, baina urratsa handiak eman ditugu, ez? Hobetu behar baldin badugu ere, argi eta garbi, euskararen ezagutza maila orokorra, orain dela hamarkada batekoa baino, hobea da, zalantzarik gabe. Egia da, erabileran badirudi atzera egin dugula, baina ezagutza maila altuagoa da. Hori kontuan hartu behar dugu.
D ereduen gabeziak aipatzean, nire ustez oso deigarria da maila egokia lortzen ez dutenen portzentajea, ikasleen portzentajea, D ereduetan, 10 puntu handiagoa dela sare pribatuan publikoan baino, eta hau bitxia da. Niri azalpen bakarra uratzen zait, begira, orain nik kokatuko nuke orain dela 10-13 urtera arte, ondino bizirik zegoen diskurtsoa esaten zuena euskara etzela guztiontzat, eta ume batzuk ezin zutela euskaraz ikasi, ke van a hacer estos pobres, holakoak entzuten ziren, ez? Momentu batetik aurrera, diskurtso hori ja alboratu zen, baina etorri zen beste bat, bai, euskara bai, eta ingelesa baita, bai, eta bestia. Eta sortu ziren, D ereduetan ere sortu ziren ia ordu kopuruak parekatzea ingelesari eta euskarari eta gaztelaniari. Horrekin batera ingurunea erdalduna bada eta horrekin batera jantoki orduetan eta alakoetan ez baldin badugu bermatzen euskaraz egiten dela, noski nekez lortuko dugu, benetan euskara izatea hizkuntza nagusia, ikastetxeetan. Eta orduan nik uste dut hor erlajatu zirela gauzak gehiegi. Benetan pentsatzen dut hor dagoela gako bat. Orokorrean ere, egia da, tentsio bat galdu zela, tentsio positiboa galdu zela esan nahi dut. Hainbat esfortzu egiten ziren euskara indartzeko, eta gero batean ematen zuen dana eginda zegola, eta berdin zuela eskolaz kanpoko ekintzak egitea edo zen hizkuntzatan, eta hor, zerbait lehentasunak markatu behar dira. Eta lehentasunak markatzean gure herrian, nik gogoratzen dut 2010 urtean, Milango budak talibanek zuntzitu zituztenetan, oilo purdia jarri zitzaigula guztioi, mendebaldeko ikuslei ez pentsatzen olako ondarea zelan zuntzitu alden. Gure bezalako jendarte aberatzak bizkarra emango dio orain arte iraundu duen hizkuntza bati, nik pentsatzen dute horren ignorante ez garela izango, ez? Pentsatu. Solasaldiari pixka bat itxiera ematen hasteko, nik nire azken galdera botako dut, eta gero izango dugu, nik uste denbora izango dugula zuek ere galderak egin ari izateko, bai? Orduan, nire azkeneko galdera, nola irudikatzen duzute etorkizuna? Etorkizuna nik irudikatzen dut, nik uste dut ekaitza neoliberalak jarraituko duela, bai? Erasoak etorriko zaizkigula, bai? Zerbitzu publikoen aurkako joerak eta erabakiak etorriko zaizkigula, hezkuntza arloan ere bai. Eta horregatik uste dut, datozen urteak, borroka urteak izango direla. Uste dut kalera atera beharko garela, eta borrokan arituko garela, baina beste aldetik, langilontzat, noiz ez da borroka momentua bai, beti bultzatu behar dugu aurrera. Ni seguru nago, kalitatezko eskola publikoaren alde, euskararen alde, gure eskubideen alde, borrokan jarraituko dugula datozen urteetan. Uste dut eguneko lanean horretan ibiliko garela. Espero dut eta badakit horrela izango dela, inguruan ditudan lagunak nire ondoan ere egongo direla borroka horretan, eskolan eta kalean, eta horrela irudikatzen ditu datozen urteetan, bai lanean eskolan ahalik eta beren gauzak egiteko, eta eskolaren inguruko borroketan, esparru desberdinetan, kalean, zein bileretan aurrera egiten. Eusko Jaurlaritzan ez dut ikusi asmo argirik norabide aldatzeko, uste dut norabide aldaketa beharrezko zaizkigula, norabide aldaketa arlo askotan, ez dut ikusi apostu hori argi eta garbi, jendarte kohesionatu bat eskolatik bertatik sortzeko, eta horregatik imaginatzen dut hor arituko garela. Lagunen eta lankideen konpainia ezin hobean, borroka egiten han eta hemen. Horrela irudikatzen dut etorkizuna.
Bai, nik uste dut gainera 2011ko krisi, 2008-2011ko krisiaren eskutik lehen, eta gero pandemiaren ondorioz ere zerbitzu publikoen aldeko kontzientzia asko hasi dela uste dut urte hauetan, ez? Gure zaurgarritasunak ikustean, kontziente izatea, horta zaurgarritasun ekonomikoa eta fisikoak ere horren kontzientziak nik uste dut elkartasunera bultzatu ahal gaitula. Ez derrigorrean, baina saiatuko gara, ez? Uholde hori aprobetxatuz. Feminismoaren hasieran jende guztiak zekien feministak ginela oso itxusiak, marimutilak, batez ere putak, eta une honetan pertsona guztiak dira feminista, ez? Nik pentsatzen dut agian, publikoaren aldeko borroga hau ere agian gora egingo dula. Publikoaren aldeko, hezkuntzako publikoaren aldeko borroka aspalditik dator, gora bera handiak izan ditu, eta pentsatzen dute unea dela herri bezala interes partikularren gainetik zer egin nahi dugun argitzeko eta eztabaidatzeko. Eta ni pentsatzen dut benetan zintzoki egingo bagenu eztabaida hori publikoaren alde aterako zela. Zeren eta oraigo egoera ez da eraiki batzuk esaten duten bezala familien askatasunari erreparatuz, ez? Une honetan ere familiek ez dute askatasuna ikastetxea hautatzeko, oso baldintzatuta daude. Zonifikazioak, baremoak eta barrek mugatzen dituzte aukerak. Eta sistema unibertsal baten planifikazioa ezin zaie egotzi banakako aukerei. Emaitza izan banakako aukerak batzutan, gehien guztietan baldintzatuta daude planifikazioak eta izan daiteke planifikazio ezean emaitza izatea guztiontzako txarra. Zeren eta segregazioaren inguruan hitz egiten dugunean, aipatzen ditugu privilegioak eta hori egia da, baina neurri batean. Hau da, segregazioa bereziki txarra da egoera zaurgarrienean daudenentzat, pobreentzat, baina besteentzat ere, ume horiek, ez dakitenek gure herrian familia asko bizi direla gela bakar batean. Ez dakitenek ume asko arazoak izan dituztela, bazkaria, afaria izateko. Ume horiek ez jakintasun hori privilegio da, ala ignorantzia hutsa da. Eta ume horrek etorkizunean alako egoeran aurkitzen baldin bada zer pentsatuko du bera bakarra dela munduan. Osea, hor dago ezagutza falta ere ustez privilegiatuak diren ikastetxe horietan, hor dago ignorantzia handia eta hor dago ere hainbat gaitasun garatzeko ezintasuna. Beraz, guazen ustezko privilegio horien kontra borrokatzera eta herri gisa hausnartzera ze motako gizartea eta ze motako hezkuntza sistemak behar ditugu. Eta kontuan har dezagun aporofobia eta arrazakeriaren hasiak direla ezjakintasuna eta aurreiritziak eta bar. Ez dezagun utzi gure hezkuntza sistema horren hasiak hasten, ez? Horrela. Bueno, azia maiera apoteosikoa, honetan feminismoan bezala ere bidea egingo dugu, zalantzari gabe, Arantxa. Eta bain zuen txanda, badauzkegu 10 minutu, kafea baino leno, ez dakit gauza asko esan dira, zuen txanda galderak egiteko. Koste egiten berri ondan galderak egitea, Bueno, egunon, bai, gauza batzuk nahi dut aipatu, bai, bereziki eskaintzarekin eta gurean dauden erabaki politiko batzukin zerikusia dutenak eta normatibakin. 82ko paktuak, legean eran aurrekoak, 50-50 bat ezarri zuen matrikularena. Bai, hau trampa bat da publikoarentzat eta tapoi bat, etengabeko tapoia. Publikoak ezin du hasi. Bai, 50-50 hau batura osoa da. Herri txikietan ez dao pribatua, ekimen pribatua ez dao herri txikietan, interesa ez dakalako, mozkinik ez dagoelako.
normatibari buruz. Eskola publikoan legeak, plaza publikoa, eskola publikoan neskamutil orori eskaintzen zion. Hori aldatu zuan dekretuz, legea dekretuz aldatu zan 2009an, eta neskamutil orori funts publikoekin sostengatutako plaza eskaintzen zaio. EAeko plaza guztien 89,7% publikoak dira. Bai, sare itunduan eta sare publikoan. Parez-pareko harreman hau faltsua da. Oso faltsua da. Eta denborak arrazoi eman digu. Bai? Legearen inguruan hainbat gatko. Legea 23an egingo dala 24an. Bai? Eta eskaintzaren inguruan da planifikazioa, ikaspostuen planifikazioaz ondorengoa nahi detezan. Bai? Eta datu xelebre bat emango izuet. Bai? 2021-22 ikasturteko eskaintza eta onarpenaz hau adierazi. Zarautz, Azpeitia, Andoain, Arrasate, Bergara, Oñati, Orio, Tolosa, Zumarraga, Legazpi, Oiartzun eta Elgoibar. Haurre hezkuntza 3 urteko mailan, herri hoietan itunpeko eskaintzak matrikulatu diren ikasle guztiak jasotzeko adinakoa zen. Ondo berriro esango dut. Itunpekoen eskaintza herri hoietan, Gipuzkoako 12 herri hoietan, eta ez da Getaia edo Baliarrain, herri 12 herri hoietan itunpeko eskaintzak izan da bestiala. Soberakinak publikoari. Konturatuko gea, publikora 6 ikasle mota di joan. Gu bezalako frikiak publikoaren alde geanak, baina baita ere egoera zaurgarrienean daudenak. Normatiba jasotzen du eskola mapan azterketarako batzordeak eratuko diala, hainbat eragilek eskatu ditugu. Administrazioak ez du deitu. Administrazioa isilik dago. Oso isilik dago. Isilik dago berariaz normatiba jasotzen dituen batzordetan, baina gero medioetan akordioa patatin, patatan. Bai? Aipatu deten egoera hau Gipuzkoakoa da, baina transpolablea da Gasteizera eta seguru nao Bizkaiara. Hau terriblea da, funzion publika edo arduradun politikoen aldetikan nola delegatu dezaken bere ardura dena besteengan. Hau privatizazioa da eta segregazioa, baina gero normatibari dagokiona, behari dagozkion batzordeetan kontu ematea alde sozialakin, gurasoekin, patronalakin eta besteekin dena ebitatzen nahi da. Hori ere privatizazioa da, Bai, bukatzen dut, udal eskumenaz. Aipatu ditudan herri guztietan eskola publikoa zokoratua, baztertua dago nola bait. Bai? Ezker eta eskubiko abertzale politikoa alderdiak nolabait hemen ez. Aipatu beharko da herri horietako, eta ez dira nolabaiteko herriak, nola dauden, ze tokitan dauden, ze trataera duten, eta bar. Bai? Gipuzkoan 6 herritan oraindik ez dago sare publikoa, eta Orioko herrian arriskuan dago ikastolak bere gain hartzeko eskola publikoa. Eta arrazoi oso ilunak egon daitezke. Eta bukatzen dut, udal eskumenak 88ko konsejos escolares municipales normatibak jasotzen du. Eskola mapa, desekilibrio, eta bar. Dena normatiba eginda dago. Planteatzen ari diren guztia da kea, humo. Eskubia eta eskerra aliatu dira eta humo saldu nahi digute. Bai? Adibide bajarriko dut. Ordizian egin zuten petralkeria. Beste gauza bat, administrazio honek inoizko beligeranteena, bai, saritu egiten ditu irregulartasunak. Saritu egiten ditu. Eta eskola edo herri batzutan ezker alderdiak daudenak, bai, esperimentuak nahi dituzte egin, ikasle soberakinak banatzeko. Hori gaizki dago.
Ikasleen 30% atzerritakoa hemen jaio dia, hoiek hemengoa dia. Ezin dugu soberakina banatzeariekin. Hori gaizki dago, eta Joxanek esan duen bezala, hau goiti bera datorren kontua da. Eta nahi da gero estrapolatu beste herrietara. Kontu zibili behar dugu honekin, bai? Eta bukatzeko, sare publikoa ez dago suntsituta. Hori ekibokazio bat da, eta hori perversio bat da. Sare publikoak ez daka babes politikorik. Eta horrek arduratu behar gehintun, hemen gauden guztiok, bai? 22-28ko eskaintza planifikatu nahi du, administrazioak blindatu nahi du eskaintza hori, lurra jartzen duna eskaintzari dagokionez, ezin dena atzera bota, kontratu administratibo bat dalako, eta hori blindatuz gero legea edo gero mapa edo dena aldatuko dute. Baina hor dator guretzako publikoaren alde garelako arrisku handia. Bajada de natalidad, 20%, eta bar. Bai? Publikoa ez dago suntsituta, azkenengo 10 urtetan, batxillergotik unibertsitaterako sarbidean, beti, nota hobeak atea ditulako bestea beste. Eta hori ez da medioetan ateratzen. Beste krisia, eta baina beti nota hobeak atea ditu. Eta suma totala indagero, besteak nota hobea ateatzen dute. Engainu handi baten aurrean gaude. Eta kontu zibili behar dugu, eta hobe deu lehen bailen, publikoan alde gaudenak, interes propio batzuk alde batera utzi, karguekin da zerikusia daukatenak, bai? Ze administrazioak, tableroa moitzen nahi da, hainbat pieza leku estrategikotan jartzen nahi da, lurralde ordezkaritzan eta bar, eta nahiko iluna dakagu, eta bukatzeko, hainbat sindikatu oso handiak dianak eta faltan botatzen ditut guzti honetan. Ulertzet ezala galdera bat, ez? Galderaren bat dago? Denbora gutxi gelditzen da baina galderaren bat... Agian ekarpenen bat egin edezute. Ez. Baiko hitz egin dugu, nik behintzat. Baina horretarako etorri zeate. A ber, badago galdera... Bai, Joxanek. Ez, nik bakarrik esango nuke aurreko lagunak esan duen bezala, sare publikoa suntsituta dago esaldi hori, nik lehen pentsatuan eukan ere esatea. Nik uste dute esaldi hori ezin dugula horrela bota, ezin dela onartu. Pentsioak ezin dira mantendu, esatea bezalakoa da, edo Osakidetzaren gastua ez da jasangarria bezalako esaldia da. Azken batean nik uste dut badagoela diskurtso orokor bat publikoa nolabait pobretzeko, deskalifikatzeko, eta horrek noski ondoan dakar pribatuaren beharra gauza konpontzeko. Hor diskurtso horiek ez dira inozenteak inondik inora. Hori bakarrik apuntetxo hori. Batzutan jendeak hemen denbora behar izaten du, baina bestela, etentxoa egingo dugu, kafe hartzeko, ez pilatu, ateratzerakoan, gogoratu, eta hemen txikusiko gara, guantxe bertan. Eta mila esker,